Oraingo honetan, Canva webgunea eskaintzen dugun zerbitzua nola erabiltzen den erakutsiko dizuegu. Webgune baten bitartez diseinatzeko tresna bat da. Modu honetan ez dugu programarik instalatu behar izango. Erabiltzeko erraza eta oso intuitiboa da. Diseinuak sortzeko baliabide asko eskaintzen ditu. Irudiak, ikonoak, marrak. Doako kontuarekin, guk igo nahi ditugun irudiak eta sortutako diseinuak gordetzeko gigabateko espazio izango dugu. Gure kasuan, webgunea ikusiko dugu. Baina Android eta iOS sistemarako ere aplikazioak daude. Doako eta ordaintzeko aukera dago. Gure kasuan, doako kontua erabiliko dugu. Zerbitzu ezberdinen aukerak eta prezioak ikus ditzakezue. Erregistroa egiten hasiko gara. Horretarako, lehenik Canvako webgunean sartuko gara. Ondoren, erregistroa prozesuarekin hasiko gara. Erregistroa egiteko 3 aukera ezberdin eskaintzen ditu. Facebook bidez, Google kontu baten bidez, eta azkenekoa email bat erabiliz. Guk azkeneko aukera sakatuko dugu. Behin erregistroa eginda, erabili aurretik zein helbururekin erabiliko dugun eta kolaboratzailerik izango dugun galdetuko dugu. Ondoren, zen motatako diseinua egin nahi dugun aukeratuko dugu. Maila ezberdinetan banatuta egongo dira. Adibidez, sare sozialak, logoak, kartelak. Lehen aldia ezpada, interfazea edo itxura pixkat aldatuko da. Baina, egin beharrekoa berdin izango da. Lehenengo, Crea un diseño botoia sakatuko dugu. Eta ondoren, diseinu mota aukeratuko dugu. Ezkerraldean, diseinuak egiteko dauzkagun tresnak izango ditugu. Lehenengo tresna edo atala, txantiloien atala izango da. Aukeratutako diseinu motaren arabera, diseinu txantiloi ezberdinak eskainiko dizkigu. Hauek, multzo ezberdinetan banatuta egongo dira. Hurrengoa, fotos atala izango da. Bertan, webgunea proiektuan erabili ahal izateko irudi asko eskainiko dizkigu. Eskainitako irudi hauek, gustuko ez badukagu eta gure irudiak erabili nahi baditugu, egin daiteke. Baina aurrerago ikusiko dugu aukera hau. Elementos atalera pasatuko gara orain. Bertan, gure diseinuan erabiltzeko elementu ezberdinak topatuko ditugu. Adibidez, formak, geziak, elementu grafikoak, eta abar. Lan egiteko leihoaren goialdean, aukeratutako elementuak gure beharretara moldatzeko aukerak izango dira. Orain, testu atal ikusiko dugu. Bertan, aldez aurretik sortutako testu diseinuak izango ditugu. Testu aldatu edo borratzeko aukera izango dugu edozen momentuan. Nahi duguna idatzi ahal izateko. Fondo atalean, gure diseinurako atzealde bezala nahi dugun irudia edo kolorea aukeratuko dugu. Irudia, argazki bat edo patroi grafiko bat izan daiteke. Kolore bakar bat aukeratu nahi badugu, atzealde bezala, eskaintzen dituen koloretako bat hartu dezakegu, edo nahi izan ezkero, HTML kolore kodea sartuta ere nahi dugun kolorea aukeratu dezakegu. Beti bezala, goialdean, atzealdeko irudia beharretara moldatzeko 5 aukera ezberdin dauzkagu. Lehen aipatu bezala, gure gaioan gordetako irudi bat erabili nahi badugu, egiteko aukera izango dugu. Horretarako, artxibos subidos atalean sartuko gara. Bertan, botoia sakatu eta igo nahi dugun irudia bilatu eta aukeratuko dugu. Karpetas atala ordaintzeko zerbitzuei zuzendua dago. Bertan, karpeta bat daukagu. Karpeta gehiago sortzeko aukera ere izango dugu ordaindutako zerbitzua badaukagu. Karpeta horiekin gauzak antolatzeko aukera izango dugu. Bukatzeko, azken atala, mas, guri diseinuetan erabili ahal izateko beste zerbitzu batzuetatik irudiak lortzeko aukera eskaintzen digu. Adibidez, Facebook, Instagram. Ikusitako tresna gehienetan, doako eta ordaintzeko produktuak izango dira. Baina, doakoak bakarrik erabilita nahiko izango da diseinu ederrak egin ahal izateko. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu, bideoa lagungarria izatea. Gero arte.